Gaur, sexiago jantziko naiz. Ez insinuatzeko, ez eta inor provokatzeko. Beno, bikote, sari bat ere irabazi duzue, beldur barik txapelketa horretan, publikoaren saria, zer da sentitzen duzuena? Bueno, poza handia ez, ikustea jende asko botatu dizula, gaina askongatik irabazi genuen, da ikustea botoiek lortze dituzula, eta gaina bideoan helburua ere transmititu dela, poza handia. Nola egintzen duten, nondik etorri zen ideia, lan egitekoa? Lehen gurten de pentsatze genuen parte hartzea, baina azkenen ez ginen animatu zitzaigun ideia hon bat okurritu. Eta urten siga pentsatzen eguneroko gauza txikik diala azkenen handia ditegunak, orduan hortan pentsatu dugu eta ideia okurritu zaigu eta laguntza asko eukireu hasike. Material atletik, material asko behar da horrelako pelikula bat, horrelako korto bat egiteko? Ez, materiala ez derrez kamera bat, eta ideia hon bat esan duen bezala, gaina grabaketa hitz genuen ikastolako patio ordutan, ze bestela dena juntatzeko da zaila zen, orduan hartu ordu erdi eta grabaketa egin, da jazta, hoxe. Ze jarri zen dute? Hankak lurrera izena gure bilak. Zergatik izen hori? Azken finen jendea ez dalako konturatzen gauza horiek diala benetan sortzeuenak gaur egun daukagun arazo hau. Orduan jendeak hankak lurrea jetxi baitu kontuatzeko zer dan benetan daukagun arazoa. Zer da bertan gertatzen dena? Bueno, ikuste genunez, jendeak bat genero indarkeria lotzeu, indarkeria fisikokin, o bortxaketekin, eta egun nahi genuna transmititu, emakume izatagatik bakarrik egunero jasateiteun indarkeria hoiek diala benetan garrantzizkok, eta hoi azaldu nahi izan dugu. Ospakizun berezirik egin dizuete? Ikastolan asko eskertu deuz, boto asko eman dizkigute bertako ikasleek, azkenen bideoa laskoran ikastolan izenen aurkeztu genuen, baina ospaketaik ez dugu, aber lan bat ontan zeu zekurtu zaigun.